Imaginatu une batez, duela milaka urte, errege boteresu batek amets bat izan zuen. Amets hain arraroa, hain misteriosoa, ezen mendeetan zehar, jakintsuak eta teologoak buruhausteetan murgildu dituen. Posible alda benetan amets bakar batek munduaren etorkizuna aurre ikustea? Nabucodonosor erregearen ikuspegi honek munduko inperioen gorakada eta errorketa iragarri ote zituen, edo agian mezu eskutu sakonago bat du, goazen hau argitzera. Beno, az gaitezen misterio honen lehen zatiarekin. Izan ere, badago puntu bak nonia denak ados dauden. Estatuaren lehen lau atalen esanaia. Goazen estatuan bera, poliki-poliki. Lehenengo urrezko burua dugu, eta hori noski, Babiloniar imperioa da. Gero, zilarrezko burrara, Medo-Persiar imperioa simbolizatzen duena. Hortik, brontzezko zabelera pasatzen gara, Greziar imperioari dagokiona. Eta azkenik, hankak, burdinazkoak, Erromater imperio altsua zalantzari gabe. Orain arte, ibilbido historikoa nahiko argia da. Baina kontuz, zeren eta hementxe amaitzen da adostasuna. Hemendik aurrera, lurre ezagaunetan sartzen gara, eta benetako saltza hasten da. Bai, oinetan dago gakoa, eztabaida teologiko guztien epizentroa. Zer esan nahi dute, zehazki, burdinezko eta buztinezko oinorik? Pentsa ezazue deskribapenean, burdina eta buztinaren asketa bat. Inoiz, erabat elkartu ezin diren bi material. Horrek aliantza ezegonkor bat iradokitzen du, nazio indartsu eta haulen artekoa. Baina, galdera nagusia hause da. Hau Erromatar imperioaren azken fasea da, edo 5. erresuma berri batez ari gara. Eta estatuaren deskripazionaren ondoren, badator ametsanen unerik ikusgarriena. Giza eskuek egingabeko harri bat agertzen da, estatua jo eta pum, erabat suntzitzen du. Eta hau da eztabaida guztia pizten duen bertsoa. Betiko erresuma baten etorrera iragartzen du, aurreko guztiak ordezkatuko dituena. Baina, galdera da, noiz eta nola gertatuko da hori? Hortik sortzen dira bi galdera nagusiak. Zer demontre da harri hori, eta noiz iritsiko da erresuma hori? Erantzunen arabera, profeziaren interpretazio osoa aldatzen da, eta bi pentsamendu eskola nagusi sortzen dira. Horrek, eztabaidaren muinera garamatza. Harri hori, Jesusen lehen etorrerari dagokio, duela 2000 urte gertatutakoari, ala bere etorkizuneko 2. etorrerari. Aster ditzagun bi aukerak. Alde batetik, batzuek diote, harria Jesusen lehen etorrera dela, eta Jainkoaren erreinua berriz elitza bera. Bestetik, beste askok uste dute harria Jesusen etorkizuneko itzulera irudikatken duela, eta erreinua berriz, benetako gobernu literal bat izango dela etorkizunean. Eta hau ez da xehatasun txiki bat. Bidegurutze erraldoi bat bezalakoa da. Aukera batek edo besteak erabat aldatzen du. Daniel edo Apokalipsia bezalako beste libru profetiko batzuk nola ulertzen ditugun. Izan ere, aukeratzen duzun bideak domino efektu bat sortzen du Bibliako profezia guztiaren interpretazioan. Adibidez, lehen etorreraren alde eriten badugu, askotan amaierako denboren azterketa simbolikoago batera iristen gara. Ikuspegi horren arabera, libru profetikoak ez liretek etorkizuneko mapa literal bat, baizik eta mezu espiritual sakonak dituzten idazki simbolikoak. Baina ikuspegi honek badu arazo bat, arazo historiko bat hain zuzen ere, denbora lerroak ez duela ematen. Begira ezazue denbora lerro hau, harria Jesusen lehen etorrera bada, kaoak 30 urtearen inguruan, eta estatuaren oinak, hau da, Erroma, suntzitu bazituen, nola da posible Erromatar imperioak 100 urtez existitzen jarraitzea? Mendebaldekoa begian 1696an erori zen, eta ekialdekoa berriz 1492an. Profeziak dio harriak estatua berehala suntzitzen duela. Logikak utz egiten duela dirudi, ezta? Beraz, azkenean, bi bide ditugu mahai gainean. Irakurketa simboliko bat, non harriak prozesu espiritual motel bat hasten duen, edo irakurketa literalago bat, etorkizunean gertatuko den gertakari kataklismiko bat iragartzen duena. Orduan, zer da Danielen estatua? Iraganari buruzko puzzle simboliko bat, ala etorkizunerako bide horri bat? Galdera airean geratzen da, eta adituak banatzen jarraitzen du, antzinako amets baten esanahiaren bila. Eztabaidak zalantzarik gabe aurrera darrai.